Baina ez baduzu aurrekorik, alferrik zabiltza. Nire aitona Bohemiako kristalgile ezagunena izan zen, eta 83 urte bikze izan zen. Aita ere alatxu, eta nik neuk ere gurako nuke ez. Izatea eskuetan dardarik adin hori izan arte. Ez zegoen beste sekreturik. The Harvard Museum of Natural History daude gaur egun beirazko landareok beira arazetan sartuta. Gertutik begiratuta ere ez da bereizten beirazkoak ala benetakoak diren. Nereari kontatu nion albardeko loreen miraria. Ederrak dira baina akatz bat dute. Esan zidan ez dute usainik. Renata asmatu da aurikularrak kendu ditu. Aurikularretatik opera bat entzuten da Mozarten Figaro. Parlo de amor vegliando, parlo d'amor sognando, all'acqua, all'ombre, ai monti, ai fiori, all'erbe, ai fonti, all'eco, all'aria, ai venti, che il suon di vani accenti portano via con sé. E se non ho chi mi oda, parlo d'amor con me. Zerbizariak paper batzuk ari dira banatzen. Renatak ez du hartu. Niri bi agiri eman dizkidate hainbat galderarekin. Bata berdea da, bizaturako, eta bestea zuria adunarako.